Kaixo artistak, guazen hirugarren igarkizunarekin. Ea asmatzen duzuen, ez asmatu? Esan dezagun berez urtaro bat dela. Haizea dabil firin faran, zuaitzak oker, ostoak egan. Kristalak gris, kristalak kras, ateak dinbili, ateak danbala. Haizea eta haizea, eguna gero eta motzagoa. Ez asmatu. Ea bigarren aldiz, hobeto ulertzen duzue. Haizea dabil firin faran, zuaitzak oker, ostoak egan. Kristalak gris, kristalak kras, ateak dinbili, ateak danbala. Haizea eta haizea, eguna gero eta motzagoa. Zein da? Pausatu bideoa nahi baduzu berriro irakurri. Udazkena! Justo iraiaren 21ean hasten dena, abenduaren 21 arte, ezta? Iraiak, urriak, azaroa eta abendu pizka bat, ezta? Begiratu zein polita den paisaia udazkenean. Baina asmatu duzue, ea bestela lasai ze hurrengoan asmatuko duzuelako beste bat arte.